Ni Leire Gitores naiz, matematikan lizentziatu nintzen bere garaian, eta master bat egin nuen estatistika eta modelizazio matematikoan. Eta gaur egun aztin egiten dut lan, ikertzaile bezala, itsas zientzia eta arrantza munduari aplikatzen dizkiogu ikasitako matematikak. Txikitatik beti gauzen zergatia eta galdezka, eta nik uste alde basikoena edo hortik, eta gero matematikak beti gustatu izan zitzaizkian lehen hezkuntzan, bigarren hezkuntzan, eta karrera ondo jakin gabe gero zertan aplikatuko nituen, problemak ebaztea eta horrelako gauzetan interesa nuen. Matematikak gai askorekin lotu daitezke, norberak aukeratu dezake pixka bat ze motatako gaitara aplikatu matematikak, eta pixka bat ingurumena eta horrelako gaietan ere banuen interesa, eta azkenean dena uztartuta horrelako gaietan bukatu. Bai esango nuke, agian lantaldeetan edo beste pertsonekin lan egiterakoan agian, bai ikusten jarrerak desberdinak izan daitezkela, ez? Jaso dugun hezkuntzagatik edo emakume izateagatik agian bai ahotsa hartzea edo zure iritzia mahai gainean hartzea edo bai izan daiteke desberdina. Orduan, ez da oso gauza esplizitua agian, baina inplizituki nolabait nik uste horrek badula bere papera. Nik animatuko nuke hori, kuriosidadea edo beti gauzen zergatiaren inguruan galdezka dabilen edozein pertsona zientzian sartzera. Azkenean kuriosidade hori asetu daiteke lanaren bitartez. Gaur egungo gizon emakume oreka zientzian ez dut uste guztiz iritsi ganik oreka hortara. Nik uste bizitako arlo gehienetan bezala maskulinoa da. Biologiako arloan agian emakume gehiago egon daitezkela, baina betikoa da, ez? Aztertu behar dugu zen mailatan, beti ere zuzentzen daudenak edo boterea dutenak edo gizonezkoak dira, behar dena da emakume horiek indarra ukitzea eta ezagutza sortzean ikuspuntu hori bertan egotea, ez dadin egon nolabait sesgo hori.